Bueno, globalizazioa erantxi handi bada, ez? Lehenengo esan beharko genuke, globalizazio hori benetan zer dan? Idealki izan daiteke mundu bat, nun munduko guztia, berdinetik, berdinera, hizkuntza, kultura, jendeak, bildu gaitezken elkarren berri izan dezagun toki bat izan daitekela, bai, bueno, gaur egun globalizazioan ikustet norabide bakarreko zerbait bihurtu dela, eta dela azken finean, ba, mundu mailan agintzen duen botere ekonomiko-politiko horren adierazpide badala, ez? Naiz eta lekua badagoen guztientzat, baina guztiak ez dituzte aukera berdinak bertan egoteko. Eta korronte horre gaina zeramate zaitu, normalean guztiok, ba, no esango nuke, erreka nagusiko hori konsumitzera. Bai? Eta bueno, hori ikusten da, ba, kultura anglosajoiak ze eremu duen globalizazioan, eta hori dena kultura hori zabaltzeko bide eder badala, guain, beste gora batean dauden kulturentzat zailagoa da. Hasita frantses kulturarentzat ere bai, esan daite, hor daude borrokan, ez da, anglosajoian kontra edo frantsesko zea guzti hori jartzearen, eta jartzen da, baina zerk behartza zaitun zer konsumitzera. Bueno, hizkuntza minorizatuetara etorreta. Nik uste berez, eta norabide hori aldatzea ere aukera ematen du, nik uste berez, herri txiki, hizkuntza txiki eta kultura txikientzat ez dela txarra. Nik uste dut ona dela, aukera badala, ze hor egon zaitezke. Eta hor, bilatu nahi zaitunak bilatuko zaitu. Hori da hitza, bilatu nahi zaitunak bilatuko zaitu, aurkituko zaitu, nahi izate hori. Behar bada, kultura amerikanoa bilatzeko, ez duzun nahia ere izan behar, beste gabe badator, ez da? Nahiz eta esan behar dan, kultura amerikanoa dioena, anglosajoia da, ba, igual banalena, komertzialena, eta seguraski, ba, ez dait, estatu batuetako, ba, musikari talde interesgarri txiki bat, zailagoa da, sare guzti horretan edo topatzea. Baina, printzipioz ez da txarra. Aukera bentzat ematen dizulako zure burua ezagutzera emateko, baita zure komunitatearen aurrean, zori ez da bakarrik atzerriko kontu bat, baita ere munduaren aurrean, eta gero aukera ematen dizulako, nahi izan ezkero, eta koherentzia pixka bat izan ezkero, ba, bentzat zure pareko izan daitezken, beste kultura minorizatu eta hizkuntza minorizatuko jendea eta kultura eta guzti hori ere ezagutzeko. Ez. Nik ez dute ikusten dizkiot mehatxuak, ikusten dizkiot zeak, baina uste dut gehiago aukera badala. Eta, bueno, bestalde ezin dela horren kontra egin, hori ja, alperrikako jarrera balitzatekela, ez.